antolatzen izan, umeak gerratik ateratzeko bidaiak batzuk. Joan zian bestaldea, Belgikara, bera joan zan Inglaterrara. Abana barkuan, 4.500 ume joan omen zian, 500 irakaslekin. Han joan ginen, poizurasko pilak. Eta desembarkatu gendun zean El Arrochel, Frantzin. Nera txar Rusiara bialtzen ez ezta. Hor txartel batzuk ipiniz ez zuen, agoratzena txartel batzuk ipiniz ez zuera. Ba, txuria Rusia, Frantzia, edo ematea, eta iban egi Frantzia ipini ez den itxuria. Gure amak ezekizan horazoia zen ikanbe. Are kartuta barkuan, dan itxekinan izalako. Baina are dana pa Belgikara. Da jente dana negarrez bai ba. Bakar zoi azte mutikuak eta neskak eta txikisak eta pena bat emu zizuan. Burdezen, zei hilabete egin zen. Konbentuak, leno monjak eta hola zienak, danekin zituen bialdo. Eta jo, ba, lokalaietan, gu. Araileo ginen Frantzia eta kolonian, ba, berreta marla egunero, memordo bat. Kuartela undi baten ongin zen, eh? Loitzen esteretan horrek egurrezko literatan, baina asko ongin zen, eunde berrogeta marla egunero ongin zen kuartelien. Egon ginen gu, handi nuena, hauzi lokal hau izatea moruen, baina handi izan. Kuartuek, bako txabere kuartuek, egiten ginen zen, iserakin. Iserakin da mantakin, kordelak ipini, da bako txabere errepartimentuek egiten ginen zen. Eskolako pabelloia, librezeo, eta hor du nintzen, buelta guztin, oiak jarri, oiak. Be banketa, hiru tabla, eta gaine txorrokak egindako koltsoiak. Bakizu txorroka zer den? Baina, hartuan... Azal lehorra. Eta geho, itz zituen jaso etxeta, hola txikienak. Eta nion itzan, matrimonio baten etxian... Matrimonio bat etorri izan, da ume bat nahi gara. Familiarekin bizi izan izan niru urteok. Ederto baina triste lehenguan, triste beti negarrez da. Da, bai, beti negarrez nigen, eh? Familize, rekordando la familia. Ezelako tristez izegaz. Ai, etxekoan akordoaz, etxekoan akordoaz. Lehengo kartie, jakin bezea asko, ba, hamar urte eta bono, oza, bai, aitxek eskibuzko letrak, aitxuteko moduen askeza, bai, familize bat izin bidala, eta bukoen neba da zemanagar hartun karti eta esan da, zepazten jatzen. Etxera gure dut, etxera gure dut. Orduen Frantzian eman ziren gure hauenak, almuzkoen gure hauenak itxeko libertadie. Gure honak Ameriketa fuen, pasaporti preparauko eta nobiela, eta gure hauena bertan gelditu, bebai, eta gure honak etxera bueltau, bebai. Da guzelan relazinu ekartaz gauken aitia makin je, etortzeko etxea eta etortzeko etxea. Esan dozkun, gure badu Barcelonara edo etzera. Da guk esan gure, Barcelonara gerra da ustabe etzera. Bekartxo zen etzera. Frantziako amak, hemengo ama, ezpa etortzen, beran bezuekin ez ez dela soltauko. Txeste nahi soltatzerik,